Kaixo, kaixo denoi, zer moduz? Gaur ere Kamileren ipuin batekin nator. Kamile eta hartz txikiaren gaiztoaldia. Aline de Petignyrena. Ea gustatzen zaizuen. Egun batean, oheratzeko orduan, amatxok galdetu zion Kamileri. Kamile, ez al duzu hartz txikiarekin lo egin behar gaur? Ez, erantzun zion Kamilek. Ondo da, maitia. Neska handia zea dagoeneko eta ez duzu hartz txikiaren beharrik lo egiteko. Muxu bat eman zion, gabon laztana, esan zion amatxok. Baina gelatik atera behar zenean, argia itzaldu aurretik, konturatu zen Kamile gaxua negarrez zegoela. Kamile, zer gertatzen da? Zer duzu? Galdetu zion amatxok. Hartz txikia, hasi zen negarrez. Hartz txikia? Bai, amatxo, hartz txikia gaiztotu egin da. Gaiztotu egin dela? Baina, zer egin du ba? Ezer ez, ez du ezer egin. Eta zergatik diozu gaiztotu egin dela ba? Amatxo, hartz txikiak gaizki begiratzen dit. Gaizto aurpegiarekin begiratzen dit. Baina non dago hartz txikia galdetu dio amatxok. Lorategian atzealdean, hosto pilan azpian. Zakarrontzira bota nahi nuen, baina aurpegi gaizto-gaiztoakin begiratu dit eta ez naiz ausartu. Amatxo eta Kamile lorategira irten dira eta hantxe hosto pilaren azpian aurkitu du amatxok hartz txikia. Oh, hartz txiki gaxua, begi bat galdu du, esan du amatxok. Pirata gaiztoa bezalakoa da, begira, nola da, betabakarra da, esan du Kamilek. Ez, esan du amatxok irribarrez, begi bakarra, begi bat falta zaio. Horixe da dena, Kamile. Bai, horixe dela dena, oihukatu dio Kamilek. Ez, orain begi bakarra da eta gaiztoa da. Ez da gehiago nere hartz txikia izango. Ez dut gehiago maiteko. A ber, Kamile, esan dio amatxok orduan. Zu erortzen zarenean eta min hartzen duzunean, ez zara gaizto bihurtzen, ezta? Ez. Horrelakoetan, nire maite kuttuna izaten jarraitzen duzu, eta muxu asko ematen dizkizut, ezta? Bai, erantzun dio Kamilek. Hartz txikiai gauza bera gertatu zaio. Mina hartu du, begi bat galdu du, baina ez da gaiztoa. Ondo begiratzen badiozu, triste xamar dagola dirudi. Kamile poliki-poliki hurbildu da hartz txikiarengana. Bai, amatxo, apurtxo bat, esan du. Triste dagoela dirudi. Eta non dago begia, Kamile? Tximinian. Hartu hartz txikia besotan eta goazen egongelara. Josi egingo diot, esan dio amatxok. Eta handik gutxira, amatxok sofa handian eserita begia josi dio hartz txikiri. Hara, lehen bezalakoxea dago orain. Kamile oso pozik dago eta hartz txikia besotan hartuta muxu handi bat eman dio. Barkatu maitia, begi bat, bueno, begi bat falta zaizunean ere maite zaitut. Baina badakizu ze hartz txiki, bi begiekin askoz ere politago zaude. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo ondo pasa.